Arkitekto gotikoaren helburuak ahalik eta eraikin altuena egitea eta murua murriztea dira. Horretarako, erromanikoaren ezaugarri batzuk aldatuko ditu. Lehenik, erdi puntuko arkua arku zorrotzarekin ordezkatu. Vertikaltasun gehiago daukanez eta aldeetan presio txikiagoaz jasatzen dituenez, eraikina altuagoa izan daiteke. Gangak ere aldatzen dira, erromanikoan erabiltzen dira. Gainoi ganga, erdi puntuko arko garatua, eta ertz ganga, bi argo gurutzatzerakoan eratuta. Gotikoan gurutze ganga erabiltzen da gehien. Gangaren osagaiak hauek dira. Gurutzadura arkuak, zeharka gurukatzen direnak, eta formeroak eta perpianoak gangaren eskeletoa osatzen dutenak. Plementoak eskeleto horretan apoiatzen dira eta ganga ixten dute. Gangak, hainbeste nerbio edukitzearen ondorioa, oinarria eraldatzea izango da. Berari itxatxillako zutabeak meheagoak dira, baketoi utz bilakatuz. Ondorioz, kapitelak desagertzen dira. Beste berrikuntza inportante bat eraikinen kanpoaldean tonpatzen dugu. Erromanikoan muruak lodiak dira, kontrahorma indartuta eta ia leihorik gabe. Gotikoan, horma lehiate bihurtzen da, argia barneratzea ahalbidetzen duela. Gangaren pisua kanpora eramaten da arbotantei esker. Arbotanteak arku handiak dira eta pisuak horma bularretara, estribo, desbideratzen dituzte barrukoari argitasuna kendu gabe. Horma bularraren desplazamendua ekideteko eta altuera efektua nabarmentzeko, horma bularren gainean pinakuloa jartzen da. Arbotanteak euriaren ura kanporatzeko ere balio du. Horretarako gargolak erabiltzen direlarik.